Ongi etorri, adiskide maiteok, eneagramara, 9 punta dituen giza arketipoen izarrera. Gure gaurko gonbidatua musikaria da, baina Amsterdameko polizia etxe batean bizi izan zen hainbat urtez. Euskal Herrira itzuli eta gona jantziarazi zion arkaitzkan hori. Zart eta krak egiten duenean gauza ederrak sortzen ditu. Hoteletan bizirauteko gidaliburu bat idatzi eta kontzertu barroko baten amaieran irrintzi bat bota zuen. Polifazetikoa, poliglota, polisemikoa eta polifonikoa. Gaur, eneagraman, Maite Larburu. Bueno, Maite, ze moduz, ongi etorri eneagramara. Eskerrik asko. Ondo? Ondo? Bai. Poste naiz, neure oso ondo. Zu bezalako gonbidatu bat izateagatik. Esan dut sarreran musikaria zarela, ezer baino lehen agian interpretea, musika barrokoa edo antzinako musika deitzen den horren interpretea, baina konpositore moduan ere aritu zara azken urteetan, zeure kanta propioa konposatzen, musika tresna ugari jotzen dituzu, abestu ere egiten duzu, baina hor ziurrenik modu nagusi batean edo modu berezi batean biolina dago, ezta? Zure instrumentu nagusia, zure bizitzaren urte gehienak biolinari eman dizkiozu. Hor somatzen dut maitasun istorio bat egongo dela, ez? Eta niri asko interesatzen zaizki maitasun istorioak edo maitasun istorioen errelatoak eta batez ere maitasun istorioen hasierak, ezta? Nola kontatzen ditugun hasiera horiek. Orduan, jakin nahiko nuke, zelan sortu zen maite min hori, ez? Biolinarekiko bapatekoa izan zen, denborarekin garatuz joan zen, nola gogoratzen duzu? Maitasun istorioak badakizu mota askotakoa direla, baina denak daukate beti gorrotoarekin muga oso fina, eta hola definitu nezakenik biolinakin deten harremana, eta gero, kasualidade askoren emaitza izan dala, ez? Hasieran, beste nire herriko ume gehienek bezala akordeoia jo nahi nun, ze hori izan neska txintxoek egitez. Estrikitrisa baizik eta akordea? Estrikitrisa ez dakit zergatik akordeoia zan, nola neska txintxoek eta, enpollonak egiten zutena. Eta orduan, aipatu nun etxean, akordeoia eta hola, eta nire amonai gustatzen zitzaion. Ni beti izan naiz persona oso eskula. Eta, zorionez, nire inguruan jende cool asko egon da, horiek niretzako cooletan coolenak nire anai arre baziran, eta haiekin 12 eta 11 urteko aldea daukat, beraz, nerabe, ja zaharragoak ziran, nerabe baina zaharragoak, nik 7 urte banitun, beraiek 19 eta 18, orduan, esan zuten hori ze mierda akordeoia, ez akordeoia, ez da bat ere guaia, ez dakiz zer, beste zerbait aukeratu, eta nik esaten zuten nahi beti kasu. Eta zalantzan egon nintzen, zeuden aukeretatik, pianoa edo biolina, eta azkenean biolina aukeratu nun. Hola, ez dakit oso ondo. Adin horrekin, 8 urteren bueltan. 7 urte ingurun nitun, bai, eta ez naiz gogoratzen oso ondo zergatik. Etxean bazan kaset bat bibaldiren laburtaroena, asko entzuten genuna, eta agian horregatik izango zen, baina ez dakit. Eta gogoratzen detena da, biolina jotzen hasi nintzala, eta nire anai arrebek esan zuten guai hori segituan ezabatu zen, gorrotatu egin ninduten. Hasierak gogorrak dira, ezta? Biolinarekin bereziki. Gogorra zen, eta beraientzat hain di gogorragoa, baina ni asko divertitzen nintzen. Ez dakit, bazegon hor, artisautzaren eta gorputzaren eta psikomotrizidadearen arteko lotura bat, emozioekin baita ere batzen zena, eta naizta urteen buruan, momentu askotan, batez ere nerabezaroan usteko gogoa sortzen zitzaidan, maitasun gorroto bat neukalako biolinarekin, batetik zerbait askatzen nuen, beste ezerekin askatu ezin dezakeena, hitzekin adierazi ezin nuena, eta edo bestelako ekintzekin, soinuaren bitartez askatzen zan nire gandik, baina beste alde batetik disiplina handia zegon, ze, irakasleak nahiko bizkor esan zion amari gaitasuna nuela, eta orduan pixka bat praktikatuz gero,
norabaiterako bidea arnezakela, eta orduan, etxean, pixkat bultzatzen ninduten horretara, eta nik nahiago nuen beste edo zer egin praktikatu baino. Eta orduan, hor zegoen ere maitasun gorroto historioa, eta horrela izan da urte askotan zehar, baina, bueno, beti uste dut maitasun ale bat handiagoa izan dela bestea baina. Bai, bestela etzinak onaino iritsiko. Bestela musikari ez da inorri izan, ez nitzake inorri izango. Sartzen dituzun orduen eta irabazten dezunaren arteko balantzan, bueno, badakizu, beti ateratzen zara galtzen. Zuk desde luego urte asko eman dituzu, atzerrira ere joan zinen ikastera, espezializatu zinen antzinako musika deitzen den horretan, baina momenturen batean ere musika horretatik kanpo aritu zara, folk edo pop musika deitu daiteken horretan, hasieran Neighbor izeneko proiektuarekin, gero bakarka ja bi disko egin dituzu, hirugarrena ateratzear da. Kuriositatea pizten dit, nola azten den bat kantak konposatzen, ez? Zuretzako badago metodo bat kantak egiteko, beti bera dena, azten zara letra bat duzulako, letra horri bueltaka, edo estribio bat dator burura, akordeekin jolasten azten zara. Bai, horiek guztiak kombinazio desberdinetan kantu bakoitzarekin. Bueno, orduan ez dago metodorik, edo bai. Hombre, metodoak, badaude, ez dakit, gero norberaren araberakoa izango da. Bai, zurea. Nerea metodoa. Ez dut uste daukadanik. Batzutan ez naiz izan oso, baina hori bertso erregularrak idatzi eta horri musika sortu diotenetakoa. Baina hori ere egin izan dut. Ni pixka bat nola beti hasi izan naizen gauzak egiten ez jakintasunetik. Intuiziotik esatea hobe da, ez? Bueno, agian ala da, intuiziotik. Ideia bat eduki dezaket buruan edo transmititu nahi dudan zerbait, izan leike ideia bat, kontzeptu bat, irudi bat, edo batzuetan erritmo bat, errepikakorra. Beraz modu desberdinetan hasten naiz, eta gero kantuak berak erakusten dizu nondik jarraitu behar dezun eta zer falta zaion, edo bete dan, edo ez dan bete, batzutan itxaron egin behar da, bestetan oso errex ateratzen da, batzuetan asko kostatzen da. Baina metodorik ez daukat. Asko gustatzen zaiten sartzea zaku batean hitz asko, edo periodikotik moztea hitzak, zentzuri gabe, bata bestearen ondoan, eta hitzak atera, eta hitz batek bestearekin nola lotura bat aurki dezaken horretara jolastea. Osea, ez dala nere kantu bat sortzen danean, ez naiz ari ni nere burua azaleratzen, edo adierazten, edo espresatzen, ez naiz ari nere istorioa kontatzen. Istorio bat kontatzen ari da, eta hor... Eta zu bitartekaria. Bai, holako zerbait. Oso, no? Hernaniarra zara? Ez zara enegramatik pasatzen den lehenengo hernaniarra, esan behar dut. Amsterdamen urte luzeak eman dituzu, eta orain galdetu nahiko nizuke, bi toki horietatik, Hernani eta Amsterdametik gauzak hartu eta olako leku ideal bat sortzeko kapaza bazina, hango ezaugarri batzukin, hemengo zure jaioterriko beste ezaugarri batzukin, zen olako gauzak aukeratuko zenituzke? Batetik, aukeratuko nuke, herberetako lokalizazio geografikoa, modu batera. Praktikoa dalako, adibidez, nik urte askotan egin dudan lana egiteko, antzinako musika. Antzinako musikarien bizitza oso bidaiaria da, eta Amsterdamen bizi bazara oso erreza da handik. Trenez eta... Trenez, Alemanian 2 ordutan zaude, Bruselan ordu batean, Parisen 2 ordutan, Bruselatik Inglaterrara trena dauka. Osea, oso erraza da bidaiatzean. Eta gero, horregatik, antzinako musika klasikoaren bihotza edo taupa, Europa erdikaldean gertatzen da, ez? Orduan, horretarako leku hori oso estrategikoa da. Adibidez Holandarrak oso pragmatikoak dira,
pragmatismo horrek laguntzen die gauzak oso modu errazean antolatzeko, ez dago gauzak erraz ulertzen dira, ez dago drama askorik, horria pasatzeko ahalmen handia dukate. Baina gero nahiko nuke, geografia menditsua izan zedin, itxasoa, ez bezatu izana, itxasoa beti izan dedin guretzako zerbait basatia, ez da? Bai, zerbait basatiaren ikurra, jatearen kultura, gure jateko moduarena gustatzen zait, pixkat eroak garela, ez daukagula dena klasifikaturik gure baitan, mugak lausoak dira, ez dago dena aurre ikusita, improvisatzen jaioak gara, ezakit, kafea hartzen lagun batekin bihurtu liteke gau pasa bat. Eta ez da astebeteko epearekin planeatu behar. Astebete, ez, hilabeteak. Bai, bidez hori guztia eta basatitasun bat, ez? Eta gauzak ez ainongi ulertzea eta esplikaziorik ez izatea gauza askotarako. Beraz, kontraesana da. Nahi ditudan bi gauzak kontraesankorra dira. Horregatik ez da posible, baina geure imaginazio joko honetan posible egin dugu, ez da? Dena den, zure haurtzaroko oroitzapen gehienak, Hernanira lotuak egongo direla pentsatzen dut. Haurtzaroarengan pentsatzen duzu askotan? Eta hala egiten baduzu, zer nolako sentsazioak etortzen dira? Oroitzapen politak dira? Bai, gehien bat, bai. Haurtzaroko oroitzapenak, ederra dira. Usainak eta ahotsak, eta jolasa, eta batetik beldurrak baita ere, gogoan ditut beldurra handiak, baina baita ere, beldurreza proba egiteko, eta ez inporta izatea hainbeste emaitza baizik eta prozesua, eta teksturak, eta amaren eta amonaren eta arbasoen baserria udakan pasatzen genituelako, eta hango usainak, eta guzti hori datorkit. Esan dugu musikaria, abeslaria, konpositorea, eta hori guztia, baina ez du daipatu beste fazeta bat, eta hori da, agian pandemia garaian edo, buelta horretan garatzen hasi zinena, bapatean antzerkia egiteko aukera etorri zitzaizunez, eta amua izeneko antzeslanean protagonista rola hartu zenuen bapatean, ez? Bapateko salto bat, ez dakit zer nolako saltoa izan ote zen, zeuretzako naturala edo violentzia apurra egon zen hor ere. Bueno, ez jakintasunetik, zuk esan dezu intuiziotik esan behar dudala, baina... Esango dugu hori, bai. Bai, proposamen bat izan zan, nik oso ongi ulertu ez nuena, eta hortik baiezkoa, ez? Hortik baiezkoa, bai. Nik ulertu nuen, aholtza gainean egongo nintzela Fuchs anaiekin, musika zuzenean eginez, eta nolabait historia batetan parte hartuz, lehen ere egin izan ditu, ez hain antzerkira, ez dakit, begira, ez, baina, antzerkilariekin Holandan egin izan dut lan, eta orduan pentsatzen nuen, noiz behinka esaldiren bat askatuko nuela, eta horri, baina, gidoia egiten gindoazen neurrian, hartu nintzen, baina hemen 3 pertsonaia daude, emakumezko bakarra, eta neurria nagusia, ez? Eta hori da, protagonista, orduan, hola, konturatu gabe, bapatean antzerkiaren baitan nengon, naturala, alde batetik pentsatzen dut, bai, holtza gainean egoten ohituanago, ensaioetara ohituanago, baina antzerkia beste metie bat da, esaten duten frantsesek beste profesio bat, ofezio bat da, desberdina, beste lanabes zenbait erabiltzen dituzte, guk erabiltzen ez ditugunak, eta horietatik nik ez nituen, nire baitan ez zeuden, gauz asko ikasi ditut, eta, amua nahiko divertigarria egin zitzaidan, batez ere pandemia garaia hor bete-betean geunden, eta aukera zan antzerkia, emanaldiak egiteko, denbora asko neukan, zen ere Europarako bidaiak denak deuseztu ziren, eta oso komplikatua bihurtu zen bidaiatzea, herrialde bakoitzean arau desberdinak zeuden. Orduan horrek asko, niretzat oso onuragarria izan zen.
Gero ondoren hondamendia etorri zan, eta hondamendia etorri zan, izenburu horrekin eta, bueno, historia gogor horretatik, Zaldibarko Luisiaren historia kontatzen zuen antzeslan horretatik, eta hor aktore gehiago zeuden, montaje komplikatua zan, handiagoa zan erronka, eta hor gehiago sufritu nuen amuan baino, esan genezake. Bueno, baina egin duzu, beste esperientzia bat, eskarmentu luzea daukazu, dagoeneko oholtza gainean, eta esan duzu, ohitua zaudela, baina ohitua eta kontrolpean izatea gauza bera da, alegia, orain eszenatoki batera igotzen zarenean, desagertu egin da beldurra, urduritasuna, tensio hori, edo hori betiko geratzen da? Bai, hori betirako da. Hori ezin da kontrolatu, zer kontrolatu liteke da galdera, bizitzan orokorrean. Baina horietako bat da beldurra ezin da kontrolatu, urduritasuna beldurrakin lotu dago, eta inoiz ezin da jakin zer nola zen modu edo ze forma hartuko duen urduritasunak, aldiro ezakit, faktore desberdinengatik, modu batera edo bestera azaleratzen da, eta, horrekin bizitzen, edo pakeak egin behar dituzu nolabait urduritasun da beldur horrekin, eta, pentsatzen dut bere onurak ere baditula, ez? Hori esan behar nahi, tentsio puntu batek beti egingo diola mesedea zeure jarrerari, alerta egoera bat behar da, ez? Eszenatoki gainean egoteko? Bai, hori da, batez ere kontra egiten ez diozunean, eta etortzen uzten diozunean, eta akatsak egitea, zure buruari akatsak egiten uzten diozunean, edo permititzen diozunean, hori niretzat oso zaila da. Izaera kontua izango da, baina, baita ere... horretaz harituko gara gero, izu eneagrama duela izena programa honek. Egia, orduna ez dena desbelatuko. Gero jarraituko dugu hortik, baina orain galdetu nahi nizun, esan duzu, Europatik asko bidaiatutakoa zarela, Europatik kanpo ere bai, esango zenuke dela on the road bizimodu horretatik, ona dena edo, baldago gauza honik, badago txarrik, zein da honena eta zein txarrena. Ez, on the road zoragarria da. Nik uste, nire esperientzian bat urte izan ziran, edo, agian gehiago, ze gurasoen etxea utzi nuenetik, 20 bat urte izango ziran bidean bizi izan itzala. Oraindik tarteka ibiltzen zara bidaian. Baina gutxiago lehen maleta baten baitan bizi nintzen, gutxi gora bera, eta urte sasoi edo adin batekin lotzen detez, agian batzuk aldrebes egiten dute, agian beranduago bidaiatzen duten, eri garai hortan gertatu zitzaidan, eta, sensazio bat bazan libertatearena, ez? Egunerokoa, han nonbait geratzen da, eta zure irudia eta zure izaera eta zure besteek zure gandik duten itxura deusezten da, lausotzen da, eta bidean zoaz, eta beste zentzumen batzuk pizten zaizkitzu, animaliei, gairan animalia bezala, baina bidean zaude, arrisku batzuk daude, adi egon behar dezu, zenbait gauza gerta ez ditezen, eta dena ematen dezu, nik behintzat, dena eman dut nire bizitzan, musikaren trukean, ez? Eta nik musika egin nahi nuen, eta musikak mogitzen ninduen, eta eraman ninduen munduan barrena. Eta hori zen ederrena. Aurkitzea zu bezala, dana horren trukean eman duten jende kuadrilla bat, mundu osotik datorrena, hizkuntza komuna musika daukana, eta, horri eskerrik hasi dut ikara harripila, ez musikaz bakarrik, beste ohituretaz, beste kulturetaz, beste hizkuntzak, jateko hainbat gauza probatzeaz gain, beste gizarteak ezagutu, eta txarra da, nolabait ez zaudela, oso etereoak era musikariak nire ustez, soinuak mogitzen gaitu, eta bizitza horrek oraindik etereoago bihurtzen zaitu, eta lurra galtzen dezu nolabait, oinarria edo sustraia. Badaukazu, baina mehetzen juten da, eta sustrai horrek lotzen zaitu zure gizartera, zure lehen aldira, eriotzara, adibidez, azten zara guztiz hile ingo zarela, edo inguruan jendea hiltzen dala, edo jendea zahartzen ari dala, eta zure familia gandik urrunt zaude, eta
bueno, pixkat lur hori galtzen dezu, eta oso etereo bihurtzen zera. Azken urteetan ordea, berraskuratu egin duzu hori, nahiko errotuta zaude Euskal Herrian, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta Euskal kultura deitu dezakegun horretan, ez da? Eta hemendik Eneagramatik gustatzen zaigu ere irrebindikatzea pixka bat, Euskal kulturgileen lana, eta alde horretatik galdetu nahiko nizuke, beste imaginazio joko bat. Imaginatu doain bat ematen dizutela orain, mirari bat, baina bakarra egiteko kapazitatea, Euskal kultura hobetzeko, edo kulturgileen baldintza hobetzeko, edo, eszena orokorrean hobetzeko. Zer egin daiteke, hola, miraritsua izan daiteke, eta guztiz irreala, baina neurri bat, esateko, Euskal kulturari emango diogu sekulako bultzada horrela. Ze utxune ikusten dituzu hola hobetu beharrekoak? Ez da bakarra badakit, baina... Ez da galdera erresa. Bai. Agian euskal kultura gabiltzan hoi, baina gehiago kanpokoei emango nieke. Bai? Bai. Zemango zenieke. Euskara ulertzeko kapazitatea mundu guztiari? Bai, emango nieke gaitasun hori, euskara ulertzekoa, edo gogoa, euskara ulertzekoa, ze iruditzen zait, ikeragarri galtzen dutela. Eta egia esan kupida sentitzen dut, beraiekiko, Euskal Herrian bizi diren hainbat jendek ez duelako ulertzen euskal kulturan zer mogitzen den, ez dute ulertzen, eta ez dira ohartzen galdu egiten dutela hori. Favore bat egingo nieke, eta hori ulertzeko gaitasuna eman, ze uste dut zerbait galtzen ari direla. Eta guri, emango, indarpilula bat, eta batez ere, lasaigarri bat ere bai, esan ez, Orfidalak guztientzat. Ez zentzu hortan, baizik eta egon lasai, ondo aigea. Izango dana, inork ez daki, auskalo, eta mina ematen du, baina mina maitasunak ere bai, eta batera doaz, eta horrek ikasgai asko ematen dizkigu, eta lasai on gaitezen, eta elkar maite dezagun. Maite degun bezala. Oso mirari eskuzabalak dira. Zuere oso eskuzabalari zara erantzuten, eta esan behar dizut, konfesatu behar dizut, ez garela bakarrik egon elkarrizketan. Beste norbait egon da guri begira, eta harretaz elkarrizketa jarraitzen, pentsatzen dut. Eta orain, hor ikusten dut keinuka sartu nahi duela, eta zurekin hitz egin nahi duela, bera eneagraman espezialista da, eneagrama doktorea daitzen diogu batzuetan, baina izena du Jokin Amestoi, beraz. Jokin, ongi etorri berriro ere. Kaixo denoi! Maite Larburu orkesten dizu. Maite! Jokin Maite. Urte askotarako! Zelan ikusi duzu goro gonbidatua? Antzematen hasi zara bere eneatipoa edo? Oso argi. Oso argi? Hor... Ui. Erantzunetan, hor, zuek ere konturatu zarete. Egia da, egon da hor gauza klabe bat, esan duena. Bai. Oso evidente izan da. Berala hitz egingo dugu horri buruz. Bai, ea ba. Baina lehenik eta behin, eta pixka bat ziurtatzeko Maite, pare bat galdera ere egin edizkizut. Ziurtatzeko baina nahiko argi daukat, Baina, entzun tentuz. Berak beti dauka oso argi, Gero zuk ezeskoa esan behar badiozu, esaiozu. Galdera. Jaurlaritzatik telefono deia. Kultura sailburu orde izatea proposatu dizute. 3 aukera. A. Ni ez aldute aurkitu beste pertsona egokiagorik ardura handiko postu horretarako? Hauek erotu dira. B. Etzain nire planetan sartzen, baina erronkak gustuko ditut eta garrantzitsuena. Kulturaren eta kulturgileen alde benetan lan egina ahalko nuke. Beraz, bai. Eta C. Proposamena onartuz gero, bizitzan benetan motibatzen nauten gauzak alde batera utzi beharko nituzke. Sortzea, musika, eta hori marra gorria da niretzat. Beraz, 1000 esker nigan pentsatzagatik, baina ez. A, B, ala C. Zein aukeratuko zenuke? C. C? C. Bai. Esaten zuela oso... Ustez bai, B ez. B ez. Etzinake izango sailburu ordea, ez da zoratuta ere. Ez dut uste, ez. Ez. Ze pintatzeten ikor.
Ja, gaina, jantzi beharko nituzken jantziak, ez nituzke jantzi nahiko. Hori oso importantea da. Beraz. Gainontzeko, bai. gustora ikusiko genituzke gainontzeko politikariak eta sailburu ordeak denak gona jantzita. Bai. Hori ederra ondo litzateke. litzake, bai. Baina ez dut uste hori lortuko deunik. Mirari batekin. Tira, Bai. ze. Ze orduan, bai. Bigarren galdera. Kukai dantzako Jon Maiaren telefono deia. Konpainaren ikuskizun berrian lan egiteko proposamena egin dizu. Baina, musikari moduan ez ezik, dantza ere egin beharko zenuke. Euskal dantza eta garaikidea biak nahastuta. Hiru aukera. Ni ez aldute aurkitu beste pertsona egokiagorik zer egin horretarako, hauek erotu dira. B. Artista polifazetikoa bai, baina ez horren beste. Erronka handiegia da. Onartuz gero lotxagarri geldituko nintzateke. Eta gerora damutu. Eta ze, biolin eta gitarra jotzailea, abeslaria, kompositorea, azken aldean aktore, eta hemen gutxira, dantzari ere bai, gora artista polifazetikoak, erronkak eta abentura berriak. Pentsatuko zenuke? Bai. Hauek erotu dira, ez aldute Bai. beste egokiagorik aurkitu. Karri falta. Baina hau antzerkiaren esperientzia eta gero, ez? Hor jasotako jakinduriari esker. Baina dantzari bezala soilik, osea, musika egin gabe. Musika eta Gehi dantzari, dantza. biak. Beitu, konbentzitzen ari zara. Ez, eske proposamena jaso ditut, Olako, ez, modu honetakoak hainbeste ez, baina bai dantzariren batek esan dit zurekin lan egin nahiko nuke, eta zu dantzan jarri, eta... Beraz? A ber, Beraz agian bai. Ez jakintasunak noa ematen zaitun, pixka Intuizioak, dantzaingo dezu, intuizioak. eta karo, gero azkenian jartzea ez, baina... Eta batean protagonista. Holtza gainean. Eske, hemen gauza batzuk esate ditut, baina gero atzean beste badago. Gero hor sartzen naiz, eta jende guztia baztertzen dut, eta nire indar, eta nire personalitate honekin hartzen dut, beste modura ezin izan dan bezala hartzen dut leku guztia. Horratik gorrotatzen naute beste guztiek. Gremio guztietan. Horratik nabil gremio batetik bestera saltoka. Bueno, hori ez da egia. Inork ez du Maite Larburu gorrotatzen. Hala eta guztiz ere, Maite, uste dut nahiko argi dudala kasunetan. Eta prestatzaude entzuteko, Bai, presnago, ea. Enea gramaren zein Enea tiporekin egiten duzun bat. Bai, ea. Adi, lehen da biziko Enea tipoaren ezaugarriekin bat egiten duzula iruditu zaidalako. Eta nolakoak dira pertsona hauek, edo beraien jokaera, hobeto esan da. Esan behar du gauza bat, barkatu. Zenbat lehenengo Enea tipo etorri zaizkigun eneagramara, ez? Ez da kasualitatea, nik uste dute Euskal Herrian lehen da biziko Enea tipoko asko dagoela. Eta artisten artean agian. Bai, Bai. eta hirugarrengoak ere bai. Baina ez da kasualitatea. Karo, zazpiak bat. Horregatik izango da? Kasunetan, bat. Nolakoak dira, edo nolako jokaera daukate lehen da biziko Enea tipiko pertsonek. Perfekzioa bilatzen dute etengabe. Min ematen du baina bai, ez? Gauzako betzen saiatzen dira une oro. Euren akatsez oso konstiente izaten dira, eta horregatik sarritan errudun senti daitezke. Baina, aldi berean, besten akatsez ere hartzen dira, jabetzen dira, eta horrek amorrua piztu dezake euren barruan, eta zenbait kasutan, baita kanpoan ere. Orokorrean, arduratsuak, zintzuak eta langileak izaten dira. Baina, perfekzioa etengabe bilatzeko ahaleginaren ondorioz, lehen Enea tipoko pertsonei zaila egiten zaie erlaxatzea eta orainaz gozatzea, egin beharra plazeraren gainetik egoten baita beti, edo ia beti eurentzat. Ba, zoritxarrez, bai. Identifikatuta ikusten duzu zure burua? Bai. Bai, nahiko argi dago, baietz, ezta? Jarri du min aurpegia, baina errekonozimenduaren. Bada ez bada, gero, jakintzazue, aipatu izan dugu programa honetan, baina gero, Enea tipo bakoitzak subtipoak ere baditu. Eta beti bakoitzean... Gaur, nabardurak importanteak izaten dira. Bapatean berezitasuna guziekin esaten duzu. Ez dut ikusten nire burua. Eta bapatean, txak! Subtipo horietako batean zure burua identifikatuta ikus dezakezu. Hala ez. Bada ez bada ipatu nahi ditugu. Kontserbazioa sexuala eta soziala dira. Enea tipo bakoitzan dauden subtipoak. Eta lehen da bizikoari dagozkionak, hauek. Kontserbazioa. Azpitipo honetako pertsonak oso jatorrak atseginak eta zentzudunak izaten dira.
haserrea barruan gordetzeko ohitura izaten dute, gainontzekoen ongizatea bermatzeko lan handia egiten dute, dena ondo egiteko beharraren ondorioz ordera kezkatuta egoten dira maiz, eta gauzak aldeaz aurretik planeatzeko ohitura izaten dute. Hori kontserbazioa. Sexuala. Harreman intimoetan bilatzen dute perfekzioa batez ere. Sarritan idealizatu egiten dituzte harreman hauek, eta horren ondorioz zailtasunak izaten dituzte euren espektatibak asetuko dituzten pertsonak aurkitzeko. Bikote harremanetan, baztertuta sentitzaren beldur izaten dira, eta hori dela eta gauzak ondo ez doazenetan, jeloskorrak izan daitezke. Eta ze, soziala, eta gero aukeratu beharko duzu, non ikusten duzun zure burua batez ere. Sozialek zailtasunak izaten dituzte gizartean integratuta eta eroso sentitzeko. Zergatik? Euren burua honesten dutelako batez ere. Horren ondorioz, batek baino gehiago pentsa dezake arroputzak direla. Baina, gai sozial eta politikoek interes handia pizten diete. Moralaren eta etikaren zaindariak dira, sarritan euren interes pertsonalen gainetik jartzen dute gizartaren ongizatea, eta jarrera zurruna izan dezakete. Zer, hemen zailago jarri dizu? Edo bat aukeratuko zenuke dudarik gabe? Bueno, uste nahiko argi daukadala lehen da bizikoa. Dala. Kontserbazioa? Kontserbazioa. Beraz, atseginak, jatorrak, baina perfekzioarena hor barruan, gordeta. Segun eta ze non nagoen eta norekin, bai. Ez naiz, ez nuke esango hori hortan asko identifikatu naizenik. Amorrua, kalean uso, etxean otso. Hori ere oso euskalduna, Bai, iruditzen. Ala iruditzen zait. Bai. Ala ere uste dut, herberetan bizita hori gauzak argiago esate ikasi dudala. Han hori oso normala da. Osea, nik oratzen naiz ara iritsi nintzanean, eta nik hasi nuenean zerbaitek aldaketa eman zuela hortan, ez? Adibidez, askotan hemen nere inguruan edo gertatzen zen norbait asarretzen baldin bazan, ez zela ezer esaten. Baina denogenekin pertsona hori aserre zegoela zerbaitegatik. Eta hola geratzen zen. Pasatzen zitzaion arte. Norbereetan galdetu egiten da. Zerbaitek, esan dudan zerbaitek, egin dudan zerbaitek atxekabea eman dizu, zerbait gertatzen da. Eta orduan, erantzuten dezunean, ohartzen zera zerbait askatzen dezula. Hau esan dezu, eta ez nago ados, edo, eta orduan, takitxo, eta aurrera jarraitzen dute. Eta hori ustedetan, zerbait, hortatik zerbait ikasi dudala, horregatik izan da xok bat gero bueltatzerakoan, berriro nire burua ikustea aurreko zerbaitetan, baina ni jada ez nago hor, baina adierazten dut, baina inork ez du adierazten, eta orduan bitxia da. Lehen aipatu duzun pragmatismoa edo praktikotasun hori, ez da? Hori da, bai. Interesgarria da ere ikustea nola gure jokaera aldatzen doan, zirkunstantzien arabera, denboraren poderioz, ikasketen zer ikasten dugunaren arabera, eta inguruaren arabera, ez da? Hori beti aipatzen dugu hemen, Ez pentsa beti bizi osoa lehen da biziko enetipoan emango duzunik, Hemen, hau jokaera da, gogoan izan, izaera eta jokaera, ez dira gauza bera, eta hori ere aldatzen doa. Bai, zigur, ikasten zoaz, besteen gandik, eta bueno, aipatu duten bezala bidaiatzeak, eta beste gizarteetatik datorren jendearekin elkarbizitzeak, ematen dizu horretarako aukera, zuregan ikusteko, bestearengan ikusten ez dezuna, eta bere gandik hartzeko zuri falta zaizuna, eta hori ederra da, zentzu horretan. Guk ere aukera polita izan dugu gaur, Maite Larburu apur bat gehiago ezagutzeko, zuk ere aukera izan duzu, pentsatzen dut, eneagramaren inguruan zeo zertxo ikasteko, ez dakit ze itxura hartu diozun gure izar 9 puntako izarroni, ze iruditu zaizu eneagramaren jakinduria? Tiara bat da, ez? Tiara bat egin urrengo denboraldirako egingo dugu, eta emango diogu gonbidatu bakoitzari. Hori da. Bero souvenirra. Oso gustora naiz zuekin, eta estimatzen dut gonbidapena. Ere bai oso gustora, eta gure ikusentzulei ere eskerrik asko, arreta eta belarria jartzeagatik, eta badakizue, 9 eneatipo, munduan egoteko 9 modu, eta urrengo eneatipor arte. Mila esker.
Eneagrama podcasta begirak ekoitzi du EITB Mediarentzat. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.